Bueno, ni Luziaren aza nahi, oinatiarra, 23 urteakot eta hori eskualekoa atezaina nahi. Demoralixa, fenomeno Luzia. Bai, oso ondo, hasi ginen apura bilurrakin, liga egoeria salata, baina emaitzak uste baino bastante hobeto abitz urteten, eta hori, gustora asko ikasten gabitz, eta ekipuan be rollo oso onak, así que, a ver, hola jarraiketan duen. Bueno, hor, 5. egotia 4. berdituta, esango dut, gero emaitzak kasualidadi ez izaten ez? Artia lan hona dagoen seinale. Bai. Osea, emaitzak kola bitzaten, baina gube lan handu gabitziken, entrenotan, kompromisoa gabitz erakusten, eta hori, osea, gogor gabitz entrenaien bestela hau ez zan nola izango. Azkeneko urte honetan, taldian baja desente egon dira, eta de repente, Luzia da talde honetako, ez dakit veteraniena, baina veteranetako bat, bai. Bai, hola izan da, batian urte batetik bestera kriston aldaketia egon da, eta hori, nire adineko danak, inkluso zarrauak, dianak, danak itxi dago, eta ni geratu nahiz ekipoko zarrena moa, baina, bueno, ez da arazo bez, osea, oso ondo gaztiakin be oso gustora. Egisa da, veteranotasuna eta gaztasuna zehatzetik datoz indartxu, zu eroso sentitzen zara eurekin? Bai, egisa esan hasieran bai neukan bilurra, kriston aldaketia beti oituta, nagusixabakin jolastera eta hola, de repente gazte pilia egoten ziala, eta hori, nire adin inguruko danak iztiana bilurrakin, ez, aberzela izango zen, baina hori, kriston potentzialakin datoz, eta oso ondo sartu dira senior mailan, ez da oinarte egondian maila bat, ez, gainera Liga Baskan egon da, baina oso ondo. Eta zu, atezaina, zaitugu esan duzu hasieran, postua arduratxua, esango nuke peligroso be bai, karteka, zatek atezaina, Luzia? Ez dakit, nik uste dut txikitan, etxian, beti ikusi izan dutela hori, anai nagusixo bakotrako eta bai atezaina salako, eta beti txikina ginean eskolea jolastu, eta beti atezaina, eta nik uste dut entzutian bai, ondo moldaiken zara ez dakitze, horrek azkenian bultzaketan zauela hortara, ez, eta nik uste dut apurrat horreatik hasi zela, bai eukin eben zalantza hori infantietan, igual, jokalari, baina ez nozta initxi arrazio bateatiko besteatik, eta atezaina azkenian. Baina ez zeben probau jokalari izatean. Ez, nozta initxi, así que... Egisa da gero, zaila da, herri mailan jokalari kopurua mantentzia, eta ekipuak hastien zierretan entrenatzeko, baina atezaina peso horren ez di egoten. Ez, egisa esan jokalari aldetik asko hobeto, justuan, nahiz eta justuan gabitzen be, atezaina aldetik oso justo. Osea, ni hori aurreko temporadan be bakarrik egin eben temporada dana, eta aurten igo da juvenietatik beste bat, baina oin be urrengoa seniortara igo arte, 2 urte barru da. Bai. Galdetu dut zure zeugarrexen gaina, nik esango dut bat. Gerriti bera oso ondo moldatzen zara. Hankakin. Bai. Egisa esan alturiak estos lagunketan gora ondo fateko, orduan egisa gerritik bera azkenian, bera otatiana, bera makurketiana, gertu odakot. Bekaldia, goikaldia baino. Bai. Alturia, oztopo da? Bueno, beti esaten da, ez, horren eiz ahi hau bihar ez dakize, baina, gero aiaiken zara, eta apurat esfortzu gehiago ginen, eta azkenian altura honekin ikazioten ez jolasten, oitu naiz eta amoldau naiz hortara. Azkenian esfortzu egin dozu aiaiteko, eta lortzen dozu aiaitia, ez da eskusia. Kantxan ikusten zaitugu azkeneko urtiotan, lehen aipatu duzu, 6. mailatik. Bai. Tarte baten, igeriketakin partekatu zeuden. Bai. Baina? Bueno, gisa esan nahiko ondo, ze hori, geriketan goizeko 6etan faten ginen ez zentrena ikera, atzaldetan eskubaloia inekien. Baina luzera begira eneben posible ikusten eta hori, aukeratu ineben, eta erabakin eben igeriketia jaretia eta eskubaloian. Erabaki zuzena izan zen? Bai, nahiz da mutuko, hori igeriketia betiako eta aukeria, ez, nire kabuz fateko, eta azkenian bakarkako kirol bat izatera askotan samurra, piztinara fan, apuratik gari eta listo. Azkenian eskubaloian ekipo bateko parte zara eta zure kabuz ezin zuen. Orduan, bai. Zer emute xau, edo zer emun xau eskubaloiak Luziari? Galdera zaila, Bai. Oso mistikua. Ostra, niri kirolataz aparte eta kirola hilataz aparte niri eskubaloiak emuten doz bizitzia.
Azkenian nik eskualetik eroan dut lagun pila, eta oso onak, gaur egun ondiok lagunak izaten jarraiketan da bainak, eta hori gero azkenian taldian izatea eta taldian ambiente ona egotia, eta eske da niretzat marabila bat, bai. Urte asko dira, eskualoian, eta Lucia bezizan ditu, igoerak, jetxierak, denboraldi onak eta esain onak. Momenturen baten pentsau duzu, bueno, onaino. Bueno, edo zeinek entzuten bau erantzuna. Gero nik entzun biako, baina bai, gisa esan betiako urtero temporada ukeran ez dakite. Azkenian temporaia luzia egiten dalako edo kantzautak hauten dulako betiako torte. Urrengo urtean ez dut jarraituko, eta urten bai izan da gehiago hori, ez apurrat lehen esan dutenatik. Inguruko danak izten, eta apurrat ekipoko sarnak agitan izten. Nik zeikin duten. Eta orduan, nire jare inbiako. Ja, bueno, azkenean esanen, gustora zauz, kirola egin dozu, astian ziar denporiakotzu, behitu. Eta jarraitu neben, eta erabaki hona izan zen, egisa esan, gero beti pasauko nahi inbidixo hori, oza, seguru nahu. Gainera laguntzen dago, ez? Oinatin lan egin dozu, oinatin bizizara, beraz? Bai. Entrenamentutan eta egoteko zaitazu. Bai. Eta, klaro, asteburuak, partiduakin, okupauta dago, eta aizialdi xan zeiken da Luziak, edo zeku gustatxe xako ikia Luziak? Bueno, aizialdi xan egisa esan, igual zehose kirola apurra gehiago, baina bestela eskubaloi arluan asko gustatxe xati bilkia, orduan, kiroldeikik partiduak ikusi bestia, eta gero, azkenean familia eta lagunak inegotia asko. Lastian ziar lanean gauzen, asteburutan behintzet. Urte asko eskubaloian, eta hola, nola ikusten duzu, nun ikusten duzu zeure burua hemendik epe motzera, entrenatzaile, laguntzaile, esku bat botaten? Epe motzera hori, jolasten ez dakit zenbat iraungoten, baina beti esaten dut entrenaiken akabokotela ekipon bat. Aurretik egon izan dakoa naiz entrenaiken, eta bakit jolastiari izte isatenean guztiz zenaizela desbinkulauko eta entrenaukotela ekipon bat. Egisa da eraberian, eta ikusten da, ez? Jokalari izandako asko entrenatzaile behar duzue, ze bestela ez da funtzionatzen honek, ez? Ez, azkenean lan voluntaixuak aldean eta nuan gaur egun gero eta gutxiu, jendia gero eta prestutasun gutxiu erakusten dago horrekiko, eta jokalari xok askotan ez derrigortuta, baina inin bihun zehose da. Euskal Ligan dihar duzue, igaz igora lortuta, hor Gasteizen azkeneko fase bat jokatuta, danok sufrimenduekin. Helburua zein jauten, Lucia? Behitu guk, temporada zean, helburua mantenketia esan geben. Jentia ez zuen oso konforme, ez zuen larrei konfiaiken, eta guk beha probat, mantenketia helburu moan geukan, baina hasieraten zaila ikusten geben. Baina, temporada aurrera doiala, emaitzak oso ondo doiazela, guk be gorakariak piten gabitzela, eta oin bai ikusten du posible mantenketia. Bai. Eta gainera, denboraldi hasian lortzen dian gero puntu horreik, beti be ondo bat, ez hobeto da denboraldi segondo hasi, eta dinamika horri eutzi, ez eta gora berak egongo dian. Bai, egisa hasiera batetik gaizki okertxo, aztemazara gero bueltia mutia horreri zailagoa dela, azkenean motivazioa eta jaien doia. Baina hori, hasiera batetik ondo hastiak lagunduko esku temporada bukaerara bai. Suerte. Eskerrik asko. Eta bete daitezela helburuak, eskerrik asko, Lucia. Bai, zeri.